Ollua, Nurias... ¡Fuera! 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 ¡Apurra! Altuna Julia eta Eli Kaixi Mondragon. Gaur, abenduaren 27an, PNV eta PSek Gipuzkoarrok gure hondakinak kudeatzeko beharreztegun erraustegia egiteko beste urrats garrantzitsu bat eman dute. 14 urte dira erraustegiaren mamua zabaltzen hasi zirela. 2011an obrak ere hasi egin zituzten eta gaur bizi ditugun bezain une larriak bizi izan genituen. Zorionez, urte haietan abiatu ziren benetako alternatibak ere. Duela ia 8 urte, ekaitzaren erdian, atezateko bilketa abian jartzeko ausardia izan zuten udal haiei, hautetsiei eta herritarrei gure eskerrak eman nahi dizkiegu. Usurbil, Hernani, Oiartzun, Oñati, Antzuola, Oreiran eta Abarri. Gure eskerra ere, gaitako beste sistema benetan ondo kontrolatuekin aurrerapen handiak lortu dituzten beste udalei. Denon artean demostratu baitegu gaitako bilketa on bat eginda posible dela erraustegirik gabe bizitzea. Eta lortu genuen proiektua gelditzea ere. Aurreko legealdian Gipuzkoako Foru Aldundia eta GHK kudeatu zuten agintariek lortu zuten erraustegia gelditzea. Gure esker ona haiekiko ere. Gipuzkoako Foru Aldundian agintea hartuta, biziarazi dute berriro proiektua, eta urrats sendoak eta azkarrak ari dira ematen. Gaurko lizitazio erabakia dugu horietako bat. Enaiz luzatuko erraustegiaren ondorio kaltegarriez. Asko hitz egin dugu azken urteotan, osasunean dituen eragin beldurgarriez. Gipuzkoako mediku taldeak lan ikaragarria egin du ondorio horiek gizarteratzen. Gure eskerrak haiei ere. Ildo horretatik ere lan handia egin du Gurasos elkarteak. Jendartea mobilizatzen, gure seme-alaben eta gure umeen osasuna zaintzeko. Eskerra handi bat eman nahi diegu baita ere Gipuzkoa zutikeko gazteei, era baketsu, zabal eta desobedientean salatu dutelako erraustegiaren atzean dagoen gizarte eredu neoliberal ustela. Proiektuak denentzat eta herrietan mugitu diren talde, plataforma, koordinadora eta kolektibo guztientzat gure esker ona gaur. Aipamen berezi bat egin nahi dugu gaur erraustegiaren dimentsio ekonomikoa. 35 urtez, udalak eta herritarrok zorpetuko gaituen zer ez legitimoa salatu nahi dugu. Herritarrak ohartarazi behar ditugu lapurreta honetaz. Nolaz erraustegi egiten badute, beren osasunaz eta ingurumenaz gain jendarte osoak nozituko dituela ondorioak. Klase guztietako zerbitzu sozialen murrizketekin. Aitortu behar dugu egia, hemen baldin bagaude eta ez dugulako lortu EAJ eta PSE behartzea hondakinen planen inguruko eztabaida zabal, sakon eta garden batera. Eta hala ere, hemen gaude, asko egin dugu aurrera urteotan eta guztiok egin dugun lanari esker esan dezakegu gaurko tristuraren eta haserrearen erdian itxaropena daukagula gaur ez bada bihar erraustegi kriminal hau gelditzeko. Eta horretan saiatu eta borrakatuko garela bakean eta sendo. Gaurko ekimen hau protesta ekintzea izatea nahi dugu. Gure haserrea adierazteko protesta ekintza. Eskerrik asko guztioi. Orain, ibilaldi labur bat egingo dugu,
Pankartak irikiko du bidea, behintzat lortzen badugu pankarta aurretik jartzea, laburra izango da ibilbidea, eta ondoren